Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua. Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaur hemen gurekin izango ditugu Comisiones Obreraseko Joseba eta Leire. Eta ondoren Iker Ganuzarekin hitz egingo dugu. Bera Akelarre pelikulako ekoizlea da. Orain has gaitezen betiko edukiekin. Ikus ditzagun gaurko komunikabideetako azalak. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Titularrak gaueko aisialdiaren itxiera 12etara aurreratzen dela dio eta botelloia murrizten dela. Argazkian ingurune naturaletako dibertsioa irudikatzen du eta Nafarroako aisialdi eskaintza zabala nabarmentzen du. Horretaz gain, Gorenak Juan Carlosi kautelazko neurriak ezartzea baztertu duela azpimarratzen du azal honek, leku ezezagunean dagoelarik. Gaia aldatuz, gehiengoak udal gerakina izateko itunari uko egin diola jakinarazten du eta 0-3 urtekoen itzulera aurrez aurre eta bizikidetza taldeetan izango dela ere jasotzen du. Bukatzeko bi elkarrizketa nabarmentzen ditu. Lehenengoa Kike Dominguez Helvetia Anaitasunako entrenatzaile berriari eta bigarrena Jasone Garzia Beiruten bizi den kooperante nafarrari. Diario de Navarrara pasa gaitezen. Titularrak hezkuntzak 0-3 urteko zikloa barne hartzen duen ikasturtearen hasiera presentzialaren alde egin duela jasotzen du. Argazkian aisialdi segurua ere badela nabarmentzen du. Horretaz gain, Calvok Podemosi errege emerituak ez duela ezergandik ihes egiten esan diola ere aipatzen du azal honek. Bestalde, Nafarroan covidagatik positibo ematen duten erdiak asintomatikoak direla jakinarazten du. Eta gaia aldatuz, arropa eta oinetakoen 75%a ez dela edukiontzi egokian uzten ere azpimarratzen du. Azkenik, futbolean Osasunako bazkideen 81,6k itzulketa aukeratzen duela nabarmentzen du, eta Torrori tarte bat eskaintzen dio gaurko azalean. Gara ikustera joango gara orain. Titularrak dioenez, 300 kasuen kota gainditzen da, Bilbo eta Gasteizeko goraldiekin. Argazkian Euskal Herrian monarkiaren amaiera eskatzeko egindako mobilizazioak nabarmentzen ditu. Bestalde, 81 presok baldintzapeko askatasunean egon beharko luketela jakinarazten du Garak. Eta gaia aldatuz, Beirutek hildakoak kontatzen jarraitzen duela aipatzen du, metatutako nitratoaren erruz. Horretaz gain, eurogunearen errebote ekonomikoa jada hizpide dela ere jasotzen du komunikabide honek. Eta bukatzeko, hamabostaldian arituko den Marina Hervas musikologoari eskaintzen dio tarte bat. Berriarekin goaz. Titularrak dioenez, Nafarroak talde iraunkorretan antolatu nahi du haur hezkuntza irailetik aurrera. Gaia aldatuz, argazkia Beiruten zentratzen da eta utzikeriak lehertu duela aipatzen du. Horretaz gain, langileek Lauak enpresaren jarrera itxia deitoratu dutela ere aipatzen du. Bestalde, Chiviteren gobernua urtebete erdigune politikora bidean dabilela ere jasotzen du azal honek. Eta azkenik errege-erreginak betiko joateko manifestazioak egin direla azpimarratzen du. Euskal Herria Irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia Nafarroara datozen Alikako langile guztiei PCR probak eginen zaizkiela da. Horretaz gain, ez festetan, tabernak gauerdian itxi beharko dituztela jakinarazten du. Eta azkenik, Nafarroan abuztuan eta irailerako proposamen turistiko eta kulturalak prestatu direla nabarmentzen du. Udalerrietako albisteak ikusiko ditugu orain. Etxaurin bihar autozinema egongo da futbol zelaian. 6:30etan izango da ate irekiera eta 3 euro ordaindu beharko dira kotxe bakoitzeko. Gainera, jatetxe zerbitzua egongo da. 7:30etan Campeones pelikula ikusteko aukera egongo da eta gauean 10:30etan Alita, Ángel de Combate. Eguesibarren musiketan zikloaren barne gaur Oxido heavy metal taldea arituko da 8etan Sarrigurengo Aran tabernan eta asteartean Abogados del Ritmok rock instrumentalezko kontzertua eskainiko du Sarrigurengo Enjoy tabernan. Bukatzeko, Iruñean Jay Lipek kontzertua emanen du abuztuaren 23an, igandearekin, Ziudadelako udako programazioaren barruan. Bertan musika modernoko kanten bilduma eskainiko du, nagusiki Queen eta The Beatles taldeen kantekin, eta Estatu Batuetako antzerki musikaletakoekin. Andoni Arcillak zuzenduko du emanaldia eta 8:00 hasiko da. Sarrerak jada salgai daude pamplonaeskultura.eusen eta 5 euro balio dute. Jay Lip Andoni Arcillak sortu zuen Nafarroako Ganbera abesbatzaren barruan, eta estatuko ahoz jazz talde bakarrenetako bat bihurtu da. Kasu batzuetan taldeak jatorrizko soinuarekiko fidelak diren bertsioak egin ditu, baina beste batzuetan moldaketa originalagoen aldeko apustua egin du, jazzari keinu txikiak eginez. Jay Lipen kontzertuetan ohikoa den bezala, errepertorioan a cappella abestutako zenbait kanta ere badaude. Gainera, Iruñean ere Ziudadelan taberna eta terrazako modulu bat jarriko da 12 mahai eta 48 aulkirekin, eta Baserri Berri tabernak kudeatuko du. Aste honetan abiatuko da eta urrira arte egonen da zabalik. Irekiera ordutegia astegunetan 6etatik 11etara izanen da, astelehenetik ostegunera, eta 6etatik 12etara ostiraletan. Asteburuetan, bestalde, 11etatik 2:30etara eta 6etatik 12etara irekiko dute larunbatetan. Eta 11etatik 2:30etara eta 6etatik 11etara igandetan. Ordutegi horiek aldatzen ahalko dira betiere bide publikoan terrazak eta ostalaritzari nahiz dendei lotutako beste elementu batzuk instalatzea arautzen duen ordenantzan ezarritakoak gainditu gabe. Iruñeko Udalak COVID-19aren osasun krisialdiaren ostean mahai gainean jarri zuen hiriko gune publiko batzuetan ostalaritzako aldi baterako postuekin bide publikoa okupatzeko lizentzia emateko lizitazioa, atari zabalean aisialdi eta jolasguneak sortzeko eta horrela hiriko erdigunea deskongestionatzeko. Toki horietako bat Ziudadelan zegoen. Lizitaziora eskaintzarik aurkeztu ez denez, zuzenean baimenduko da, udalak interesa baitu ostalaritzako gutxieneko eskaintza egon dadin. Joan gaitezen orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur bero handia egingo du. Goizean eta arratsaldearen hasieran hego-haizea ibiliko da eta tenperatura maximoak nabarmen igoko dira, 35-36 gradu ingurura. Arratsaldearen hasieran kostaldean brisa ibiliko da. Gero kantauri isurialdeko barnealdean ere nabarituko da. Era horretan, kostaldean tenperatura ez da hainbeste igoko. Hegoaldean aldiz ipar-haize hori ia ez da nabarituko. Eguzkitsu egongo da. Arratsaldean bero-hodeiak agertuko dira hegoaldean, baina ez da trumoi-ekaitzik espero. Gauean bero egiten jarraituko du eta leku gehienetan tenperatura ez da 20 gradutik jaitsiko. Bihar, ostiralaren hasieran hego-haizea ibiliko da eta tenperatura oso altua izango da, baita goizaldean ere. Goiza aurrera joan ahala, kostaldean haizea mendebal-ipar-mendebaldera aldatuz joango da eta horren ondorioz kostaldeko zenbait lekutan tenperatura maximoak 13 gradu jaistea espero da, batez ere Bizkaian. Gainerako tokietan ez da aldaketa handirik espero eta giroa sargoria izango da, aurreko egunekoa bezala. Arratsaldean kostaldean haizea indartu egingo da nabarmen, bolada oso gogor batzuekin, eta barnealdean ere iparraldera egingo du. Goizean eguzkia izango da jaun eta jabe. Arratsaldean bero-hodeiak ugaritu egingo dira eta zaparrada trumoitsu batzuk bota ditzake. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta xaboiarekin. Eztul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua. Ikus ditzagun gaurko eguneko efemerideak. 1984ko abuztuaren 6an Domenico Modugno italiar abeslaria hil zen. Gainera, 2 urte beranduago, 1996an, Hernan Siles Zuazo Boliviako presidentea hil zen. Horretaz gain, gaurko egunez duela 19 urte 2001an Jorge Amado brasildar idazlea hil zen. Eta bukatzeko, 2009ko abuztuaren 6an John Hughes estatubatuar zinema zuzendaria hil zen. Beno, ba, orain, Comisiones Obreraseko Joseba eta Leire ditugu hemen, gurekin. Kaixo, bikote. Aupa. Kaixo. Zer moduz? Ongi, ongi. <laughs> Zuek etorri zarete pixka bat hitz egitera, ez? COVID-19ak lan merkatuan izan dituen ondorioei buruz. Eta ze iritzi duzue, zer gertatu da? Bai, a ber, generalean da pixka bat hitz egiteko, bueno, ez bakarrik COVIDen ondorioetaz, baizik eta gazteen prekarietateari buruz. Pues bueno, pixka bat hitz egiteko lan prekarietateari buruz, ikasketen zailtasunari buruz, etxebizitza lortzeko eta aisialdiari buruz hitz egiteko. Orduan, lehen COVIDaren aurreko egoera nolakoa zen arlo hauetan? Bueno, pues, lehenengoz, lan prekarietatea handia dago eta zegoen baita. EPIak, a ber, EPIetaz hitz egiten dugunean, pues, falta handia ikusten dugu, gero baita temporalitatea handia dago, eta etxebizitza lortzeko baita, zailtasun handia dago, ze errentak handiak dira, eta gainera, lan baldintzak txarrak baditugu, ezin dugu etxebizitza duina izan, ta bueno, ta gero, baita ikusi dugu apostu etxeen, nola esaten da, joe. Ez dakit, geroz eta gehiago daudela, ala arautu Bai. behar direla. Hori, pues, apostu etxe asko daude, online eta kaleetan, eta, pues bueno, ikusi dugu, Gazteentzat gazteentzat, pues hori arazo bat dela, eta hori. <laughs> Eta, bueno, generalean, aisialdia egiten dugun modua, oso prekarioa da, ze, drogak eta, guzti hau, oso, temprano, hasten gara, pues, frogatzen eta hori guztia. Ta, bueno, pues, azkenean hori, pues, problema bat da. Orduan gazteen inguruan arlo askotan daude arazoak. Bai. Eta uste duzu orain hori okerragotu, larriagotu egin dela? Pues apostu etxeen, tema hau bai. Ze orain, online daudelako ta hori guztia, eta bueno, ta baita ere, kaleetan asko ireki dira. Dena den, hau arautzeko bai egin dela, ez? Zerbait azken denbora hontan, behintzat mugimendu bat sortu da hor. Bai. Bueno, Leirek esaten duen bezala, sindikatutik, hausnarketa sakon bat egin dugu lan merkatuari buruz eta gazteen egoerari buruz, eta ondorio, oso latzak eta oso argiak atera ditugu, ez? Osasun krisia baino lehen gazteen, egoera lan mundutik, begiratuz oso, txarra zen, behin behinekotasuna eta prekarietatea Askotan gazteek pairatzen zuten, eta orain osasun krisia ondoren egoera hori gehiago nolabait ere biderkatu egin da. Adibidez, 25 urtetik beherakoek krisia baino lehen 18% langabezia zuen, eta orain 33a, zera, biderkatu egin da, ez? Kontutan hartu behar dugu ere, Nafarroan gaur egun sinatzen diren kontratuetatik 40a 7 egunerako dira. 7 egunerako dira kontratu gehien sinatzen direnak, eta kontratu horiek sinatzen dute batez ere emakumeek, etorkinek eta gazteek. Bueno, gauza guzti horiek begiratuz, martxan jarri dute kanpaina bat Comisiones Obreraseko gazteek prekarietate hori nolabait ere, zuzentzeko eta lan merkatuak egiten dituen eragin negatiboak, gazteengan egiten dituen eragin negatiboak nolabait ere baita ere zuzentzeko, eta pegatina batzuk jarri izan dituzte, diptiko batzuk zabaldu izan dituzte. Bueno, hori da nolabait ere, egin behar dugun diskurtsoa eta kanpainaren markoa, ez. Eta orduan, kanpaina honekin ze helburu nahi dituzue lortu, badituzue helburu konkretuak? Pues, bai, pixka bat, organizazioari deitzen diogu eta guztiok lan egin behar dugu, hau salatzeko. Eta pixka bat hori da. Eskakizun konkretuak badituzue, adibidez? Bai, lan baldintzak salatu, EPIak, temporalitatea eta guztia, gero aisialdia egiten dugun modua, osea, etxebizitza, baita ere ikasteko, egoera honekin, COVIDarekin, praktikak ezin ditugu egin, ta jende asko izan da kaltetuta honekin. Bai, hiru neurri eskatzen diogu nolabait ere Nafarroako gobernuari. Alde batetik, behin-behinekotasuna apurtzeko neurriak behar ditugu. Eta hori inbertsio publikoarekin zuzentzen da, ez? Kontratazioak egiten direnean, enpresariek kontratazioan egiten dituztenean, nolabait ere laguntza ekonomikoak ematea, batez ere behin-behinekotasuna apurtzen dutenei. Ez, behin-behinekotasuna nolabait ere indartzen dutenei, ez? Bestetik, Leirek esan duen bezala, hezkuntzan sailak bekadunek eta praktikan ari direnei nolabait ere, diru laguntzak ere indartzea eta bizkortzea. Orain, guk, sekulako garrantzia ematen diogu sindikatu bezala, gaztelaniaz esaten den bezala formación dual, hau da, hezkuntza tokietan eta enpresetan ematen den hezkuntza hori ere indartu egin behar da, eta orain osasun krisia dela eta hori ahuldu egin da, baina gazteendako eta bere integrazio, lan munduan, integraziorako sekulako garrantzia dauka formación dual hori, ez? Eta bestetik, beste gai batzuk, adibidez, apustu etxeak edo etxebizitzen politika indartzea ere eskatzen dugu, ez? Eta berak esan duen bezala, gazteen antolakuntza ere bizkortu eta indartu nahi dugu. Kontutan hartu behar dugu Comisiones Obreras, bakarrik Comisiones Obrerasen 1500 gazte afiliatu ditugu. 1500 gazte afiliatu ditugu. Sekulako indarra dago sindikatuan, lan ikaragarri eta itzela egiteko, ez? Eta horregatik, antolakuntza eskatzen dugu, ez bakarrik gure gazteei, baizik eta baita ere gizartean dauden, gazte guztiei. Eta ze ondorio izan ditzazke orain gazteen aldeko neurri hauek ezartzeak? Ze azken finean, ez, gero honek suposatzen dut arazoak arrastratuko dituela denboran zehar. Jo, ez dakit. Bueno, guk, Comisiones Obrerasetik, arrisku bat ikusten dugu. Merkatu bikoiztu bat sortu ahal dugula. Non, badaude langile batzuk eskubideekin eta beste langile batzuk eskubiderik gabe. Hori gizartearentzako, baina baita ere, gazteentzako. Sekulako egoera negatibo bat eratzea da, eta hori ja gertatzen ari da. Badaude fabriketan, badaude lantoki askotan, eskubideak dituzten eta ez dituzten langileek elkar lan egiten dutenak, eta hori zuzendu egin behar dugu, hori ezinezkoa da. Bueno, horregatik eskatzen dugu behin behinekotasunarekin amaitzea, ez? Bestetik, ez dugu komentatu, baina hau ere arazo larri bat da. Askotan hitz egiten dugu emakumeek pairatzen dituzuen nolabait ere soldata ezberdintasunak, baina gazteek ere bai sekulako soldata ezberdintasunak pairatzen dituzte behin behinekotasuna dutelako. Komisiones Obrerasek egin zuen txosten baten ondorioz ikusi egin genuen behin behinekotasun edo kontratu temporal bat zuen gazte batek 7.000 euro gutxiago kobratzen zuela urtero beste kontratu batzuek dituztenekin konparatuz, ez? 7.000ko bretxa hori zuzendu egin behar dugu. Zergatik, bueno, bizi kalitateari buruz ari garelako, apustu etxeak, etxebizitzak, lan eskubideak, zer da hori? Ba, bizitza kalitatea izatea, ez? Eta badakigu zer nolako arazoak dituzten, eta esaten dut dituzten gaur egungo gazteek, ba, independenteak izateko eta bere kabuz, ba, bere bizitza modua nolabait ere zabaltzeko, ez? Eta gauza guzti horiek egiten ditugu sindikatutik, ba, eskubide horiek bermatzeko, ez? Horregatik txostenak egiten ditugu, horregatik aldarriak egiten ditugu, eta horregatik jarri egin dugu uda honetan, ba, martxan kanpaina espezifiko eta singular hau, ez? Eta ez duzue uste agian behin behineko kontratuak nolabait mugatuz, ez? Jende gutxiago, gazte gutxiago kontratatuko zirela eta lan merkatura sartzea zailagoa izango litzatekeela? Bueno, ez, eta bi datu, ez? Lan erreformaren ostean enpresari askok, nolabait ere erabaki egin dute, bere enpresetan kontratu temporalak egitea eta ez kontratu fijoak egitea, ez? Hor lan erreforma sekulako ondorio latzak eratu egin dituzte, ez? Eta bestetik, txosten hauetan, sindikatuak egiten dituen txosten hauetan, datu bat azpimarratu izan dugu, eta da rotazioen kontua, ez? 2005ean, bataz beste, langile batek Nafarroan sinatzen zuen 2 kontratu, bataz beste. Orain 3,2 kontratu sinatzen ditu. Hau da, lanpostuak existitzen dira, baina enpresariek etekinak handitzeko, bai, etekinak handitzeko egiten ditu kontratu temporalak, ez? Eta datu hau oso ikaratzeko modukoa, ez? 2005ean bataz besteko langile batek 2 kontratu sinatzen zituen eta orain 3,2. Osea, hori behin behinekotasun hori ere, ba, biderkatu egin da, ez? Eta lehen esan dudan bezala, orain sinatzen diren 40ko kontratuak 7 egunerakoak dira. Hori horrela ezin da lan merkatu bat indartu eta ari gara hitz egiten Nafarroatik. Kontutan hartu behar dugu Nafarroak Espainiakin konparatuz, estatu mailan konparatuz, langabezi gutxien duen erkidegoa dela. Eta hala ere, horrelako zenbaki indartsuak izanik ere, gure lan merkatua oso ahula da. Esan dudan bezala, genero ezberdintasuna ikaragarria da, gazteen arteko ezberdintasuna ere bai ikaragarria da, behin behinekotasuna ikaragarria da, baina baita ere beste datu bat emateagatik, gure bataz besteko kontratu partzialak estatuko beste erkidegoekin konparatuz handiena da. Handiena da. Nafarroan partzialtasun handiena daukagu estatuarekin konparatuz. 0,26a daukagu. Batez ere, kontratu partzial horiek jende gazteak sinatzen dute eta 40-74ko emakumeek sinatzen dituzte, ez? Orduan, bueno, egoera hori guk ere deskribatu egiten dugu askotan, eta horretarako ere bai, ba, proposamenak egiten du gauza horiek zuzentzeko, ez? Orduan, esan dudan bezala, lanpostuak daude, Baina lan erreformaren ondorioz eta egoera ekonomikoaren ondorioz askotan enpresariek nolabait ere kontratu temporalak edo behin behinekoak diren kontratuak sinatzen dituzte. Hori nola zuzendu ahal da? Ba, egoera ekonomikoa hobesten baldin bada, nola ez, hori zuzenduko da, uste dut, eta batez ere neurri gobernuek martxan jartzen ahal dituzten neurriekin. Guztiok badakigu Nafarroako gobernuak eta Espainiako gobernuak diru laguntzak ematen dituzte kontratuak egiten baldin badira. Bueno, hor limitazio edo mugak jartzea eskatzen dugu. Kontratu hori behin behinekoa baldin bada, temporala baldin bada, diru laguntza jaistea. Finkoa baldin bada, diru laguntza handitzea. Hori izan da azken 2 hilabetetan egin ditugun gure aldarriak eta gure proposamenak. Eta erantzunik jaso izan duzue edo ze? <laughs> Oraindik ez. <laughs> Eta ze zentzutan uste duzue joango direla gauzak? Bueno, pues nik uste dut, Nafarroa mailan eta Espainia mailan bai badaukagu gobernu bat nolabait ere sozialki eta aurrerakoia dela, ez? Eta nik uste dut ere, adibidez, ERTE konplementatzeko edo ordaintzeko neurri hori ikaragarrizko garrantzia izan du langabezia behera ez joateko, hori kaleratzeak eteteko sekulako garrantzia izan du, oinarrizkoa izan da ERTE horiek konplementatzea, eta bestetik oinarrizko bizi errenta hori ere aprobatzea, muturreko pobrezia pairatzen dutenen bizi kalitatea hobetzeko ere ikaragarrizko garrantzia dauka. Orduan, bi oinarrizko neurri horiek oso garrantzitsuak izan dira, nolabait ere giro soziala hobetzeko. Bestetik guk hemen Nafarroan, Comisiones Obreras bezala, Nafarroako gobernuarekin, UGT eta enpresariekin bestelako neurriak aprobatu ditugu. Bat azpimarratuko dut, hori ere oso garrantzitsua da. Eta da, SMI baino gutxiago kobratzen dutenek eta ERTE batean sartuta baldin badaude, nolabait ere 100 eta 150 eurokin hilabetero, nolabait ere konplementatu egingo zaie soldata. Eta hori, 800 euro edo 700 euro kobratzen baldin dituzu eta hilero Nafarroako gobernuak 150 euro, ematen baldin badizute, diru laguntza, nabarmena da hori, ez? Bueno, hori presio sindikalaren ostean eman da, eta baita ere sozialki eta aurrerakoia den Nafarroako gobernu bat, izateagatik ematen da, ez? Orduan, nik uste dut ere, lehen esan du Leirek, ez, antolakuntza oso garrantzitsua dela, bueno, ba, o, gauza, gau, bi, hiru gauza horietan, ba, ikusten da, nabarmentzen da, zer nolako garrantzia dituen sindikatuak indartsu eta kementsu egiten baldin badugu lan, eta gure atzean ere bai, langilegoaren sostengoa baldin badaukagu, ez? Hiru neurri sozialki oso garrantzitsuak, martxan jarri dira, nolabait ere, bizi kalitatea, hobetzeko, ez? Eta hori, nolabait ere, 2009an, planteatutako krisi ateratzeko krisien eredutik ere, nolabait ere, kanporatzen dugu nolabait ere eredu horiek, ez? Partido Popularrak gobernatzen zuen momentuan, badakigu zer gertatu zen, ez? Etxe kaleratzeak, pobrezia areagotu egin zen, kanporatzeak eman ziren, lantokietan, eta orain, bestelako politika bat egiten ari dira, ez? Orduan nik uste dut ere, momentu oso latza bizi garela, baina, momentua da ezkertiarrok eta aurrerakoiok, horrelako neurriak planteatzeko eta horien alde borrokatzeko, ez? Eta neurri hauek aurrera eramateko baliabideak badaude, agian ez aurrera eramateko, baina gero denboran mantentzeko, ez? Ze ez dakigu krisiak noiz arte edo iraungo duen. Bueno, guk, hiru negoziaketa pausuak eman ditugu. Martxoan eta apirilean, negoziatu egin genuen Estatu Espainiarreko, lan ministeriarekin, ERTEen, konplemento horiek edo ERTEen eskubide horiek ekainera, eramatea, ez? Ekaineko 30era eramatea. Bueno, ekainaren 30ean negoziatu egin genuen, berriz. Irailatik, osea, irailera jotea, ez? Irailera epe hori zabaltzea. Eta orain ari gara negoziatzen abenduraino eramatea, ez? Badakigulako ERTE kontu hori sekulako garrantzia dauka, adibidez, ostatu batentzako, edo adibidez denda txiki batentzako, edo adibidez ile apaindegi batentzako. Badakigu behar bada Volkswagenentzako ez daukala garrantzia, bera lan egiten du Volkswagenen, horregatik esaten dut, baina edo TRV ere, TVR-ri, ba ez dio nola ere garrantzia emango, ez? Baina bai denda txiki, ostatu txiki eta ekonomi ertainentzako sekulako garrantzia dauka ERTEn kontu hori, ez? Horregatik ari gara, ba, abenduraino zabaltzeko, ba, negoziaketetan, ez? Eta noiz uste duzue pixka bat normalduko dela egoera? Pues lehendabizi, COVIDen, tema guzti hau, bueno, pues Pasa behar da. Pasa behar da, eta, bueno, eta gero, hitz egin behar duguna da, pues, gure aita, gure aitona eta gure, arbasoak, pues, lan egin dute eta borroka egin dute guzti honekin eta gu ezin dugu, konformatu, lan egin duten honekin eta, lan gehiago egin behar dugu eta eskubideak lortu eta mantendu eta guzti hau, ze bestela, kenduko digute. Eta orduan zuen gazteen artean elkartzen zarete eta egiten dituzue, ez dakit, bilerak, ala? Hori da egin behar duguna, bai. Osea, antolatu behar dugu, behar gara, eta borrokatu. Ze azken finean, ez, gazteen egoera izan daiteke okerren aterako den Bai. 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 Eta etorkizunera begira baduzue ja zerbait planifikatuta ala pentsatuta? Pues, lehendabizi, pentsatu dugu kanpaina honekin, segi. Ta, bueno, ta, ambito gehiago, sartu kanpaina honetan, ez bakarrik, lan baldintzak, ze, kanpaina hau lan baldintzak salatzen ditu, baina, bueno, pixka bat, egin nahi duguna da, pues, segi kanpaina honekin eta salatu, pues, Gazteak kezkatzen dituen beste problematika gauza gehiago, bai. Orduan, momentuz, asmoa da hori, ez? Jendea, bueno, gazteen kasu hontan inplikazioa edo bilatzea. Bai. Eta gero erabaki zer egin daitekeen zuen eskakizunak entzuteko. Bai. Ba, ez dakit zerbait gehiago. Leloa, kanpainaren leloa. Hori. Bale. Kanpainaren leloa, zure eskubideak ez dutu da leloa. Eta ez dakit horrela bukatzeko ja zerbait faltatu izan zaigun esateko, ala mezuren bat bidali nahiko zenuketen. Bueno, ba, bueno, Leirek gero hitz egingo du, bai, baina, bueno, adi egotea gazteek, egin behar dugun kanpaina honi, ba, oso kanpaina polita, egin dute Comisiones Obreraseko gazteek, 1000 pegatina egin dituzte lehenengo txanpa batean, gero beste 1000 pegatina egingo dituzte, eta gero baita ere diptikoak, egingo dituzte nolabait ere egoera esplikatuz eta aldarrikapenak nolabait ere hor azpimarratuz, ez? Kanpaina oso polita egin dute eta lehen zuk, galdetu egin duzu, bueno, gazteok, bueno, antolatzen zarete, biltzen zarete, ba bai, beitu hor, Comisiones Obreraseko gazte hauek, ba, antolatu egin dira, bere elkarte propio eta dinamika propioa egin dute, eta bere kanpaina propioa egin dute, beraiek bakarrik bere kabuz gainera, nolabait ere imaginatu egin dute kanpaina hau eta martxan jarri dute beraiek, ez? Gainera kanpaina hau, bizia da, ze, menu baten forma dauka, eta, platerak bezala, pues, lan baldintzak, salatzen ditugu. Orduan, norbaitek interesa izango balu, ez, zuekin harremanetan jartzen. Bai, ideia da, pues, mahaietan uztea eta hori, eta jendea ikusi ahal dezake. Bereziki gazteek, ez? Bai, konturatzeko. Bai. Ba, eskerrik asko, bikote etortzeagatik eta honen berri emateagatik eta egongo gara harremanetan. Mila esker. Ba, mila esker zuei beti bezala. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta xaboiarekin. Eztul edo doministiku egitean, ahoa estali besaulkiarekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernu. Kaixo Iker, zer moduz zaude? Kaixo, zer moduz? Ongi? Ongi. Akelarre filmarekin, ez, ibili zara lanean eta suposatzen dut oraindik ere horretan ibiliko zarela? Bai, ni ekoizlea naiz, filmaren ekoizlea, beste kide batekin, Koldo Zuazuarekin, biok egin dugu pixka bat mugitu dugu filma hau hasieratik, Pablo Aguderoren filme hau, eta bai, orain, bueno, ja, filma bukatuta dago, eta oso pozik gaude, nola geratu den. Eta orain ari gara prestatzen, bueno, promozioa eta estreinaldia begiratzen egin behar dugun mugimendu guztiak eta aktibitate guztiak. Eta zenbat denbora egon zarete pelikula hau grabatzen? Ba, gu lehenengo aldiz ikusi genuen zuzendari hau, Pablo Agüero, uste dut 2017an. Eta, ba, bueno, kontatu zigun Akelarreri buruz, beste titulu zeukan orduan, eta erakutsi zigun ere gidoia, lehenengo bertsioa eta, ba, bueno, niri asko gustatu zitzaidan, ni interesa neukan gai honi buruz, eta orduan Koldori egin genuen, eta, bueno, erabaki genuen, bueno, finantzaketa eta bueno, bide guztien bila hastea, ez? Eta zer deitu zizun atentzioa edo zergatik gustatu zitzaizun proiektua? Bueno, niri sorginen eta sorginen ehiza, la caza de brujas hau, gai hau asko interesatzen zitzaidan. Ni ja irakurrita neukan Pierre Delangreren liburua eta beste liburu batzuk, eta bueno, gai historiko orokorrean gustatzen zaizkit, baina gai hau nola Euskal Herriaren gai oso, ez oso lotutako gai bat den, ba, bueno, niri asko gustatzen zitzaidan ideia, eta bueno, Pabloren proposta ere bai interesgarria edo ezberdina iruditzen zitzaidan, eta animatu nintzen. Orduan berez, Akelarre pelikula, bueno, historian oinarrituta dago, ez? Sorgin ehiza horretan, oinarri historiko bat du. Bai, oinarri historiko bat dauka, eta ere bai, liburu batean, Pierre Delancre, epaile hau, Frantziatik, Burdeostik, Bordeletatik etorritako epaile hau, liburu bat idatzi zuen, Tratado de Malos Ángeles y Demonios deitzen zena, eta han kontatu zuen, ba, Lapurdin egon zen, 6 hilabete edo, horiei buruz kontatu zuen bere esperientziak eta sorginen deklarazioak, bere, bueno, imaginario guztia, ez? Eta oso harrigarria liburu honek, zeren, bueno, gauza oso surrealistak, kontatzen zituen. Apuntatzen. Bai. Adibidez, bururatzen zaizu baten bat. Barkatu? Bai, adibidez, ze gauza surrealista kontatzen du? Bueno, ba, kontatzen zuen, akelarreri buruz edo sorginak egiten zuten bestei buruz kontatzen zuen, ba, gauza oso harrigarriak, ez? Bueno, denetarik, eta ikusten zen liburuan, ba, bera, guzti dena hori, sinesten zuela. Sorginak hegan egiten zutela, eta deabruarekin pareatzen zutela, gauza, ba, oso surrealistak eta harrigarriak, baina ikusten zen liburuan bera, dena hori sinesten zuela, eta azkenean gure filma da, zuzendariak egiten duen beste interpretazio bat, azkenean da, imaginario hau, ba, epailearen buruan edo bueno, momentu horretako sozietatearen buruan zegoen, imaginarioa zen, eta sorginei, nolabait, ba, dena hori, imaginario hori, ez dakit nola esan, trasladatu zutela edo, ez? Azkenean, deklarazio horiek, ba, ziren, fortzatuak, esaterako. Eta grabatzeko orduan, zer izan da konplikatuena edo arazo gehien suposatu dituena? Grabaketan? Bai. Ba, grabaketan, bueno, beti daude arazoak grabaketa batean, eta honetan, ba, pelikula nahiko handia zen, ez? Lokalizazio ezberdinak, egon ziren ere bai, egun figurazio askorekin, igual 200 pertsonarekin, Lagako hondartzan, adibidez, egon ginen, bueno, eta dena, hori antolatzeko, ba, bueno, honek nahiko zaila egin zen, ez? Baina igual, proiektu honetan zailena izan da, sei neska, bueno, ez direla profesionalak, aurkitu genuen casting bati buruz, eta, bueno, bilaketa hori oso zaila izan da, zeren igual 800 edo 900 neska ikusi ditugu. Jo, pila bat. Protagonista bezala, eta, bueno, igual egon ginen urte bat edo, jendea ikusten eta sare sozialetan, jartzen, bueno, ari ginela bilatzen, guzti hori. Xabi Atxa eta Flor González egin dute lan hau, eta nire ustez oso lan ona eta gogorra izan da. Aipatu duzu emaitzarekin pozik gelditu zaretela, ez? Bai. Bueno, azkenean, bueno, nik neukan, filmea egin baino lehen neukan ideia eta orain filmean dagoena oso ezberdina da ere, bai, eh? Zeren, bueno, prozesuan, ba, aldaketak, eta, bueno, eta gure zuzendari hau ere bai da oso, bueno, gustatzen zaio inprobisatzea, eta gero muntaian aldaketak egitea, eta, bueno, asko grabatzea, inprobisazio asko, eta gero, zatitxo txikiak hartzen ditu, eta azkenean, filma, ba, ezberdina da. Gidoian zerbait zen eta orain, bueno, nahiko ezberdina, ez? Baina gustatu zait, aldaketak gustatu zaizkit. Eta gainera zinemaldian, ez, egongo da pelikula, sekzio ofizialean, horrek zuei zer suposatzen dizue? Bueno, ba, gu oso pozik gaude, zeren, bueno, nahiko berezia da, ez? Nahiko zaila da han egotea, sail ofizialan eta konpetizioan, ez? Eta, bueno, filmarako oso garrantzitsua ere bai, zeren, bueno, ja, bueno, nabarmentzen du filma, bueno, estatuan zehar eta ere bai munduan zehar. Gero, bueno, urte honetan, dago beste fikziorik, Espainiatik, datorren fikziorik ez dago, bakarrik dago beste dokumentala bat, Antonio Méndez Esparzaren beste dokumental bat, baina ez dago beste filme espainolarik, edo euskaldunarik, ez? Eta guretzat hori, bueno, uste dut, bueno, nahiko garrantzitsua, Eta gero nola ez da Zinemaldia urte honetan, ba, badira beste film batzuk, Cannesen egongo ziren filmak, ba, Donostira joango direla azkenean, eta bueno, badaude, oraindik ez dira denak aurkeztu, ez, egongo diren filma guztiak aurkeztu, baina ja aurkeztu dute batzuk, eta badira zuzendari oso interesgarriak eta oso onak, oso ospetsuak. Eta agian, suposatzen dizue, ez dakit, presio gehiago bezala, ez? Hain, ze jende gehiagorengana helduko da azkenean pelikula eta ea gustatuko zaien edo ze kritika jasoko dituen. Bai, bueno, zinemaldi batean ateratzen zarenean, eta, bueno, batez ere Donostiko zinemaldian, ez, etxean, ba, beti irekitzen duzu zure filma jende guztiari, eta, bueno, egia da, bueno, kritikak edo publikoaren erantzuna, ba, ezberdina izango dela. Batzuei gustatuko zaizkio, beste batzuei ez, eta, ba, bueno, hori da, baina hori da polita ere bai niretzat ez dakit. Eta hemen, eta etxean estreinaldia egitea, ba, bueno, uste dut gauza polita dela ere bai, ez? Zuzendaria ez, baina beste guztiok hemengoak gara, eta uste dut, ba, bueno, poz handia ematen digula, ez, guztiei hemen lehenengo estreinaldia egitea, eta Donostian egotea, eta ez dakit festarik, ez dakit egingo dugun edo ez. Ja. Egoera dela eta ez, ezin da jakin. Koronavirusarekin, baina, bueno, ospatuko dugu modu batez edo bestez. Eta ze ikusleri uste duzu gustatuko zaiola? Norentzat dago gutxi gorabehera pentsatuta edo eginda pelikula hau? Bueno, ba, normalean, pelikula historikoak, helduei edo ez dakit, 50 urtetatik gora, gustatzen zaie, baina filma honek badauka, uste dut, gazteentzako interes handia ere bai, zeren protagonistak, sei neska dira, 20 urteko neskak, eta filme guztia beraren, begietan dago pixka bat, kontatuta, ez? Orduan, nik uste dut ere, Euskal Herriko gazteei asko gustatuko zaiela. Bai. Gazteei orokorrean, baina, batez ere Euskal Herriko gazteei. Ere bai, bueno, filmearen parte handia euskeraz dago grabatuta ere bai. Batez ere neska hauek sorginak, hitz egiten dutenean, ba, euskeraz hitz egiten dute. Eta, bueno, filmea nahiko, ez dakit, thriller bezala, thriller motako bezala erritmo bat dauka, eta eszena oso politak, oso handiak ere bai, orduan nire ustez, gazteei gustatuko zaie. Eta ez duzu uste, agian Euskal Herrian ezagunagoa izan da gaia ere kritikoagoak ere izango garela, ez? Nola kontatzen den, ze azkenean ez da hain ez ezaguna gure artean. Bai, hori ziur aski horrela izango da. Nik ja, bueno, gidoia eta muntaiaren bertsioak, ba, jendeari, lagunei, edo, bueno, nirekin lan egiten duten beste pertsonekin, ba, bueno, pertsonei erakutsi diot, eta bakoitza dauka bera kontatuko zuen istorioa, ez, edo bertsioa. Beti gai oso ezaguna den, ba, bakoitzak egingo zuen, ez dakit, ba, gehiago neskekin, edo gehiago gai honi buruz, edo ez dakit zer, ez? Edo gogorragoa, edo ez. Orduan, hori egia da, bakoitzak badauka bere buruan, sorginei buruz istorio bat, eta narrazio bat, eta bueno, ikusiko duena pantailan Akelarrerekin beste istorio bat izan behar da, hori, ziur. Eta Ziur, bai, beste ezberdina izan behar da. Orduan, dute jendea, joan behar dela aretoetara, ba, irekia, pixka irekiarekin, ez. Eta uste duzu gaiak, bueno, pelikulak nolabait ere izan dezakela agian gaurkotasun pixka bat, ez dakit adibidez, ba, ez, emakumeen begiradaren aldetik eta... Bai, nire ustez, bai, hori zuzendariak beti esaten du, ez? Filmearen begirada oso aktuala da, eta. Eta gaurkotasunan egiten ahal da interpretazio asko, eta bai, filmea batez ere, nesken begirada eramaten du, ez, azkenean, eta bai badago lektura edo interpretazio asko egiten ahal dugunak, gaur egunekin lotutzeko, ez? Lotzeko, filmaren mezua edo filmaren ideiak edo ez Mm. Orduan pixka bat ere pentsarazten dizu, esan dezakegu. Bai, horretarako dago egina, ez? Bai, mezuak edo, bueno, batez ere galderak, ez? Galderak, mahaiaren gainean jartzeko eta, bueno, nere gustatzen zaidan zinea beti pentsarazten du eta ni, bueno, gustatuko litzaidake Akelarre ere bai, funtzio hori edo, bueno, galderak, botatzea edo ideiak botatzea edo eztabaidak, erakartzea, ez? Gustatuko litzaidake. Hori bai ideia, gutxienez. Eta orain, zinemaldian eta gero, noiz ahalko da ikusi, zinema aretoetan, normaletan? Urriak 2an. Zinemaldia pasa eta bi astetan, ja estrenatuko da, bueno, zine aretoetan Euskal Herri guztian eta estatu guztian, bai, urriak 2an. Orduan, espero dugu egoera pixkat normala izatea, ez, zinema aretoetan. Ze ikusita ezin dugula jakin. Filme interesgarriak daudenean uste dut jendea joango dela zine aretoetara, ez? Aforoa txikiagoa da, baina, bueno, zine aretoak nire ustez leku oso seguruak dira. Tabernak eta jatetxeak baino asko seguruago, eta denbora pasatzeko lagunekin eta hori, niri gustatzen zait beti zineetara joatea. Ez dakit ja bukatzeko zerbait gelditu izan zaigun esan gabe, edo zerbait gehitu nahiko zenuken, ala besterik gabe, jendea animatu ez, pelikula ikustera. Ez, bakarrik hori, nire ustez, pelikula oso berria dela, ikuspuntu berri bat sorginen historiari buruz, Euskal Herriko gai oso gogorra dela, eta filma, bueno, hemen asko gustatuko duela, ez? Eta, bueno, bai, animatzen dut zine aretoetara joatea, eta errekuperatzeko ohitura hori, eta, bueno, gozatzeko ere bai, eh? Eskerrik asko, Iker gurekin hitz egiteagatik, eta joan beharko gara ikustera. Vale. Vale. Venga, pozten naiz. Hurrengora arte. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta xaboiarekin. Eztul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua. Sorginen.